izugarria. Aizu, Mikel, dakizu zergatik esaten diguten eguneroa euskaraz hitz egiteko? Ez, nire. Nik uste dut baietz. Chicos, ¿qué hacéis ahí parados? Pues esperando. Itxaroten. Hori, itxaroten, autobusea bide gutxira pasatuko du. Da. Zein? ¿De qué habláis? Ez, motel. Ez duzula ondo esan, autobusa hemendik gutxira pasatuko da. Ez du. Ya decía yo, no era ser un leche. Baina zergatik zaudete euskaraz hitz egiten? Euskararen moskitoa aplikatu zaitue. Egia esan da ez dakit zergatik ez dugun euskaraz gehiago hitz egiten. ¿Por qué es difícil? Porque él te llama no lo habla. Porque Televisa, los programas de euskera son una caca. Eta practican entre cadena plan en castellano. Gakoa, badakizu munduan zenbat biztanle dauden? Un montón, ¿ez? 7.000 milioi baino gehiagotxo. Begira, idatzita horrelako zenbaki bat izango zen. Zelako zenbaki handia, eta zertarako nahi dut hori jakin. Eta bakizu horietatik zenbatek hitz egiten dute gaztelanez munduan? Asko. Gutxi. Asko, edo gutxi. Mikel, zu beti berdin. Aitor, zenbat? 500 milioi, begira mapa mundi batean zenbat tokian hitz egin daiteke. Hala, ze pasote. Amerikan ere? Pues claro. Eta bakizu zenbat euskaldun daude munduan? Ez, egia esan da ez dakit. Oso gutxi, milioi bat baina gutxiago. Ene bada benetan? Benetan, eta begira mapa ze toki txikian bizi garen. Flipa, pero qué chiquis somos! Horregatik esaten dut gure eskuetan dagoela euskara handiagoa edo txikiagoa egitea. Badakizu, burura etortzen ari zain Andereño Maitek jarritako abesti bat. Eta uste dut, Aitor, zuk esaten ari zarenekin erlazio zuzena duela. Eta badakizu ez zer? Hemendik aurrera elkartzen naizen guztiekin euskaraz hitz egingo du. Badakizu zergatik?
behar direla. Jo, Mikel, ze arrazoia duzu, ez nabina geldituko. Iñaki nire maizuak askotan esaten dit, gaitasuna udala, eta euskaraz pizka bat gehiago egingo banu, nire ainatak asko sobeagoak izango zirela. Mikel, autobusa, azkar areta gelditu eta... Agur, kuadrilla! Agur! Jo, egia da. Egunero pizkat gehiago egiten badugu errezago egingo zaigu, eta horrela benetako euskaldunak izango gara. Euskaragoan daukate horietakoak. Askotan gure hizkuntza ez dugu. Nola esaten da aprezia? Baloratu. Estimatu. Ez zara guztitzara, sinonimo hori zaila zen. Neska, nik ere asko ikasten dut, eta zaila bada ere, euskara asko gustatzen zait. Ba hori, ez dugula gure hizkuntza estimatzen. Hori egia da, baina gure esku dago euskaraz hitz egitea. Beno, bikote, ni etxera noa. Bihar eskolen egongo gara. Agur, Amaia. Jo, Aino, memelo hauek esaten dutena, egia da. Uste dute mendik aurrera, gehiago saiatuko dut euskaraz hitz egiten. Naiz! Saiatuko na. Badakizu zer dabiz? Zer? Ba, euskara munduan desagertuko balitz, gure herriko mila gauza ez lirateke berdinak izango. Dantzaria,